Ez uste dute egon garela 1000 pertsona da, 1000 pertsona, eta oso arronaz benetan, zen nire egon naz antolakuntzan, eta ez da izan beharrezkoa animatzea jendeari, ze jendea pres egon da denetarako, eta oso pozik benetan. Egie da, heldu asko batu diez dela borrokara, bai azkenean denbora gehien geltoki hori disfrutatuko duguna gazteak gara, eta bastante gazte batu gara borrokara, eta giro osona egon da, herrikoia eta betiko moduen borroka bat eginez. Egun ederra izan da, herri guztia gehitu da iniziatiba honetara, bai dendari guztiak eta bai tabernari guztiak egon dira gurekin kalean, eta eskertzeko bada benetan, eskerrik asko Usansolo, eskerrik asko guztiari. Ahora, venga! Zaiatu, irriparreak, ondo.